Continua, questa qui è. State parlando, io lo parliamo, sarà la usa pura di San Luigi, che hanno fatto il suo. Tinggal lari. Bendiga servicio a todos Nicolás. Dice de manda a televisión. Voy a variar. A fecha nada. A fecha nada.
izan bait ere, eta Jon Egualde, berez, txantrea da baina, Araban, federatua. Txapelketako nervioak ere erakutsi eta hortxe azten dira 50 lokotx biltzea euren lana. Lokotxak saskitzik atezkerot, lehenbizko lokotxa hori saskiratu eta hurrengoa eske joaten algo dira. Esan bezala gorri Zaino Ortega dugu, Beltze Goizalde Arantzolo eta Jon Egualde Berde. Hauetxe ditule lehenengo 3 partaideak, gero beste 3 izango ditugu, 6etatik. Denborariko berena, txapelduna, Euskal Herriko txapelduna.
Ortega, hartu behar dizkigu baino aurrera. Lehenengo txandan esan diren, historia bat izango dugu. Ikusi da zeneko egiten dugu guane. Eta hartu dugu dugu. Berenana, berrogeita hamar logos, zea. Goizalde Arantzolo, lehenengo txandanetan, bigarren postua. Eta lehenengo txandanetan, hirugarren izango dugu. Ainhoa Ortega, 8:26, Jone Wonderen denbora. Azken lokotzean, Ainhoa Ortega, eta orain honetan hirugarren lehenengo txanda. Ezagutzera bi txanda geneukan, orain. Hortzen zuen. Bigarren txanda.
txampa sartu dira. Naika Ariztegi Zurin eta Ainhoa Irizon. Hortzi dituzte azkenoko txak, gogorrenak hautsi izaten dira normaldi.
Bigarren eguna moztu du.
sartu du azken kanaldian Iban Rosano. Jadanik, kanaldikoa, 72koa, buskatu ditu Iban Rosano, orain, azken enbor horretan, azken kanaldian, Dorraukoa. Eta orantxe Asier Pellejero. Horrek ere nagoen buskatuak eta boskorek eta azken kanaldian sartu da. Laugarren enborrare buskatu du azken kanaldian. Eta azken oraingoz pixkan aurretik Resano baina ordu Asier Pellejero. Lau eskolari azken kanaldian. Gauza pixkan aurretik Resano. Hortxe duela. Pellejero, gero, baita goizar beltzak Etxeberria. Urrego urtean, lehenengo mailan izango dugu. Eta bigarren postuan Asier Pellejero, Aresoarra. Hau etxe bila jokatuko. Leia, polita eskaini dute, Iban Rosano eta Pellejero azken momentu arte. Horretik lanean azken kanaldikoan, Indakotxea.
gaurkoan Iban Resan laugarren Goizer Erbeltza eta bosgarren Mikel Indakotxean. Horrez beste txapelketak bukatu ditugu, horretik desafio handi bat ere baina gelditzen zaigu, herritarren arteko desafio baina aireizuz, 7 minutu eta 56 segundoko lanarekin. Hortxe txalo dira Tainoari. Gaur, bigarren Arizegietan nekatu korrik aldura baino plazan, zapela eske. Txalo handi bat, Maikari hainbat eta hainbat urte, Nafarroko eta Euskal Herriko txapelduna dugu. Ez bakarrik Lokotxetan, baita Ingudean eta Aizkoran. Maikarizegi, hortxe duzue, Maikarizegi eta Ainoa. Binaparrak lehenengo eta hirugarren postuan, bigarrenekoa falta zaigu. Zurinen, bigarren txalo handi bat oneri. 7:29 bere denbora. Eta aizkolarietan. Unai Bertizek emango dio Ikurra eta bigarren postuan gaurkoan Asier Pellejero, Aresuaga. Lehia polita eskeni digute Asierek eta Iban Resanok, azken momentu arte, azken Kanarrian, azken itzu. Eta hortxe duzue, Asier Pellejero, Aresuaga. Hone lehenengo mailan jokatuko du urreko urtean. Eta aurtengo bigarren mailako Nafarroko txapelduna, Dora eta Dolaer, Nazabal. Nafarroko txapelduna handi bat. Hortxe duzue, Nazabal eta Unebertiz eta Resano txapelduna. Resano, Pellejero eta Goizeder. Hauetxe ditugu aurtengo hirukotea bigarren mailan. Pellejero eta Iban Resanok lehenengo bukatu ondoren eskerrik asko eta Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arizkunen ordoki poligonoan Baztandarra kooperatiba. Pentsu irinen fabrikazioa, pentsu granulatuen eta mezkla idorren salmentan. Burdindegi materiala, aziendantzako botikak. Gasoila A eta beren salmentan. Baztandarra kooperatiban hurbileko zerbitzua.
Tres, txingalari. Betika zerbizka gauretik orain. Bitu demandatu bizio horreko baina. Azken txandan hiruaren ezkertzen azken 12 logotxak. Iruditzeko logotxak ezkerretana. Bizkaitarra baita ere, eta Jon Egualde, berez, txantrea da baina, Araban, federatua. Hortxe, txapelketako nervioak ere erakutsi. Eta hortxe azten dira, 50 lokotx biltzea euren lana. Lokotxak saskitzik atezkeroz, lehenbizko lokotxa hori saskiratu eta hurrengoa eske joaten algo dira. Esan bezala gorri Zaino Ortega dugu, Beltze Goizalde Arantzolo eta Jon Egualde Berde. Hau etxe ditu lehenengo hiru partaideak, gero beste hiru izango ditugu,
seietatik. Denborarik hoberena txapelduna, Euskal Herriko txapelduna.
Ortega, batzu bete dizkigu nio aurreta. Lehenengo txandan ezan dire, historia bat izango dugu. Ikusi da zeneko egiten dugu guane. Eta oso dugatu dugu. Lehenena, berrogeita hamar blokotz, iktzea. Goizalde Arantzolo, lehenengo txandanetan bigarren postua. Eta lehenengo txandanetan hirugarren izango dugu. Ainhoa Ortega, 8:26, Jone Walderen denbora. Azken lokotxean Ainhoa Ortega, eta orain honetan hirugarren lehenengo txanda. Ezagutela bitxanda lehenengan, orain. Hortzen zuen. Bigarren txanda.
Trampa sartu dira. Naika Bizkaia Zurin eta Ainhoa Irizor. Hortzik dute azkenoko txak, gogorrenak hau txikatzen dira normaldi.
bigarren lekua moztu.
Dorau, laugarrenaren puskatu du azken kanardian, Iban Resano. Jadanik, kanardikoa, 72koa, puskatu ditu Iban Resano, orain, azken emor horretan, azken kanardian, Doraukoa. Eta orain Asier Pellejero. Horrek ere nauen mor puskatuak eta boskorren eta azken kanardian sartu da. Laugarren enborrare puskatu du azken kanardian. Eta azken oraingo pixkan horretik Resano baina ordu Asier Pellejero. Urtean, lehenengo mailan izango dugu. Eta bigarren postuan Asier Pellejero, Aresoarra, hauetxe bila jokatuko. Leia, polita eskaini dute, Iban Resano eta Pellejero azken momentu arte. Horretik lanean azken kanardikoan, Indakotxea.
gaurkoan Iban Resan laugarren Goizer Erbeltza eta bosgarren Mikel Indakotxea. Horrez beste txapelketa gugatu ditugu, horretik desafio bat ere, desafio handi bat ere baina gelditzen zaigu, herritarren arteko desafioa baina aireizuz, 7 minutu eta 56 segundoko lanarekin. Hortxe txalondi Atainoari. Gaur, bigarren karizigizan nekatu korrik aldura baino plazan, zapela eske. Txalondi bat Maikari hainbat eta hainbat urte Nafarroko eta Euskal Herriko txapelduna dugu. Ez bakarrik Lokotxetan, baita Ingudean eta Aizkoran. Maikariztegi, hortxe duzue, Maikariztegi eta Ainoa. Bi nafarrak lehenengo eta hirugarren postuan, bigarrenekoa falta zaigu. Zurine, bigarren txalondi bat oneri. 7:29 bere denbora. Eta aizkolarietan Unai Gertizek emango dio Ikurra eta bigarren postuan gaurkoan Asier Pellejero, Aresoarra. Lehia polita eskeni digute Asierrek eta Iban Resanok azken momentu arte, azken Kanarrian azken itzu. Eta hortxe duzue, Asier Pellejero, Aresoarra. Hone lehenengo baina jokatuko du urreko urtean. Eta aurtengo bigarren mailako Nafarroko txapelduna Dora eta Dolaer, Nazabal. Nafarroko txapelduna hundi bat. Hortxe duzue, Nazabal eta Unai Gertiz eta Resano txapelduna. Resano, Pellejero eta Goizeder. Gagoitzen ditugu aurtengo hirukotea bigarren mailan. Pellejero eta Iban Resanok lehenengo bukatu ondoren eskerrik asko eta Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.